da. Eta irudietan dauzkazue Miguel Angel Tomek egingo dituen bi aldaketak Calderon eta Indiano izango dira. Dago Junior Cuestak kanpora bota du. Eta Manisek Cuevas ateako algo momentu honetan. Sekulako aberia inguruko. Taldea puskatu gabe. Kijera katzera, Alex García kutxe egin du erdiratzerakoan. Hor dago, aldaketa. Espinek moztu, Txiki Lombrainak ederki eraman du, gero pasean utxe egin du, Espartza, Ibon Gutierrez, Casares. Lurrera falta. Marrazainak adierazi du eta txartela aterako dio Kijerari. Bigarren txartela, lehenengoa Txiki Lombrainak ikusi du. Casaresek ere badu txarloria eta hortxe aldaketak. Josoak esan bezala Indiano eta Calderon, Ibon Gutierrez, erdi errenka utzi du zelaia Ibon Gutierrezek. Eta aldatuko duten, zelaitik kenduko duten bestea, Espartza izango da bai. Zer ematen dioten Calderonek eta Indianok. Eta Manis Mandiolak ez dirudi oraindik aldaketarik egiteko asmo duenik. Gaina, oin ikusten ez faltatera zeikona Salcedo, ez? Aldaketa mezkite egin duenea errezazokan. Cuesta ekarri honea, Casas barrura sartu Murtzillorekin eta Salcedo ipini ezkergalean. O eske bera sartu zentral bezala, baita baloi irteera ona eta ez dakit. Baita. Lauko defensa hori puskatu gabe, ez? Askotan, bueno, guk gauzaba da mendik ikustea eta... Aukera buruka da erdi-erdira, etzegoen jokoz kanpo, hor... Lerroa egiterakoan ez dute asmatu Eibartarrek. Aukera ona izan da, baina buruka da etezeinaren eskuetara iritsi da zuzenean. Igor Cuestak moztu du orain baloia. Eta orain Calderon kokatu du hor Casaresen atzean. Jonan, Altuna. Aber hor kokatu duen. Jokaldi horretan bintzat horra saldu da. Kijera katzera, Alex Albistegi, Txiki Lombraina. Casaresek urrundu du. Zelai erdian Lanzarote. Azkenean Salcedok eraman du. Casaresekin jokatuz Espina azaldu da bere aurrean. Calderon eta Casares, Oscar Martínezen lehen, berriro Calderon. Baloia alde batetik bestera eraman du, Oscar Rico eta Bingen erdozia, azkenean baloia kanpora Ibarrek aterako du. Lehenko zatiaren bukaeran pixkat Bingen ikusten nuen nekatu xamar. Berarentzako ere ez da errezta, ez? Demora asko egonda taldetik kanpo eta jokatu gabe eta gaur uste gabean gaina sartu iruditzen zait, pentsatzen nuen luzea egingo zela berarentzako partidua. Bueno, markagailu honekin, eta gainera batez ere Malabes ez da bate jokatzen ari... Ez dio lanik eman Oskarrikok, Ez ondo kontrolatuta izan du eta ondo dago. Eta Manizek jarraitzen du, ez du nahi ikutzea zertxore, partidua ondo dago. Ez du nahi partidua erotzea, zergatik barruan dauden jokalari horiek ondo ari dira moldatzen, eta aldaketari egin beharrik ez. Aldaketa guztiak egin ditu etxeko entrenatzaileak, Tomek. Eta taldea aztertzen hasita badago, bitxikeria edo nabarmentzeko puntu bat. Izan ere, 11 jokalari hauetatik Gabonetako merkatuan nahikoa fitxaketa egin zituzten armaginek, baina bakarra dago Gabonetan etorritakoa. Jon Urzelairen fitxa poltsikoratua daukan Espin. Beste guztiak irailean baita abuztuan ere presentzeuden demoraldi aurrean. Igor Cuestak aterako du alboko sakea. Berez Espin etorri otezen zentral jokatzeko egalean jokatzeko. Uste bere lehenengo partida egalean izan zela, igual gainean ikusitan nola zegoen hor jokatzeko jokalari ikan. Gero Balinek hartu zuen. Bai, mina hartu zuen Trelaren aurka eta hor kokatu da, ez. Eta bueno, bere papela ondo betetzen du. Eta horren aurretik ere Añibarro falta izan zanen, zentral jokatu zuen, bera papela ondo betetzen du. Ondo etorri zaio, jokalari, bai, jokalari oso gogorra da gainera eta... Esperientzia asko. Javi Casas. Salcedo. Arazoak ditu, baina ez areatik gertu. Zelai erdian baloia ikutzeko, jokatzeko Alavesek. Casasek aterako du alboko sakea. Eta badirudi orain bai, Manisek zerbait prestatuko duela aulkitik, Joseba? Hala da bai, Abaroari deitu dio, berari da elastikoa jantzten,
Beraz, zelai erdirako, lehen ekarpena, Mandiolak egingo duen aldaketa. Lago, Eibarrentzat aukera kontrarasoan, Alex García kaltunari eman dio beste aldera. Ibarrakoa ez da iritsi. Nahiko lan. Albotik aterako du, Alabesek. Ibarrakoa nahiko lan. Nahikoa egin du, Bai, egin du. Altuna jaunak. 2 gol egin ditu. Eta taldeari mandio eman behar ziona. Hortxe aldaketa. Lanzak utziko du Zelaia eta Abaroa berdeguneratuko da. Maniz Mandiolaren lehen aldaketa. Huts eta 3 markagailuan. 20 minutu eta luzapena partida bukatzeko. Miraririk ez bada gertatzen, eta ez dauka itxurarik, ez bakarrik emaitzagatik, Zelaian ikusten ari garenagatik ere, ez dauka itxurarik, eta Eibar 63 punturekin bigarren postuan jokatuko da, esan behar Mirandesek ere gaur jokatuko duela, arratsaldeko 7:30 Anduban, Osasuna beren aurka. Logroñesek, Palentziak eta Real Unionek bihar jokatuko dute. Horren zai geratuko da Alabes, biharko emaitzak adi jarraituz, noski. Palentziak etxean jokatuko du Sanseren aurka. Logroñesek Torrelavega gimnastikaren aurka. Eta Real Unionek bihar Barakaldon Lasesarren jokatuko du sailkapeneko zuloan azken postuan dagoen Barakaldoren aurka. Ikusi behar zer gertatzen den bihar eta nola iristen den sailkapena azken 4 jardunaldietara. Emozioa ez zaigu faltako. Eta ez zuten esperoko Ibartarrek, hain lasai egotea Xabier Irureta, Huts eta 3, eta gainera... Gauza gutxi, Lehenengo zatiko 2 minutu, bi aukera, bi jokaldi bat, eta minutu bat aguantatu dute hor baloia hor inguruan darrizkoa sortzen da bat. Baina besterik, ez, biharren zati osoan iritsi ez dira, oso itxura kaskat. Buruka bat, falta batean, buruka da erdi-erdira, atezainak hartu duen hori, eta besterik ez. Oso talde kaskarra irutzen zaigu Alabes, kasu honetan, oso gaizki, oso guri. Begira, Indianok orain egin duena, Indiano, baloiarekin jokalari trebea, baloiara maten, eta den aldrebes. Calderón. Baina, bueno, Eibarren alde dipini lehenengo momentutik, eta lehenengo baloitik nagusi izan dela. Calderón, jokaldi hona orain, erdirak eta Calderonek, Espine bota beharra izan du kornerrera. Orain, 2 aldiz ikutu dute baloia, Casares, Calderón, ondo iritsi dira, erdirak eta azkenean atzelaria kanpora, kornerra. 73. minutuan. Alabesen alde. Hortxe, baloiak gora, erdi-erdira, Irureta iritsi da, justu. Beste erdiraketa bat, berriro baloia erdira, Javi Casas saiatu da. Penalti eske etxekoak, azkenean Altunak urrundu. Albotik aterako du Alabesek. Manisek, du baloi hori pasatzen. Parragindio Calderoni. Eta Morillok une batez behintzat Zelaia utzi beharko du, odola baldin badauka. Hori konpondu arte. Eta zeinekin eserre, Morcillo? Marrazainarekin. Hor albisteekin baloi batea baloia lehiatzen egon dira eta... Azteko bere buruarekin. Bai, bere burua eta... Indiano. Ales. Salcedo. Beste Ales. Orain albistegi ikutu baloia falta egin dio Calderonek, bai. Baloia dibitu bakarrik. Eta zer dio, Tomek, Joseba? Ez dakik, txura galduta dago, eztarria utzi beharrean, Indianori ari zaio, une hauetan oiuka. Ertsiago taldea apur bat isteko eskatzen ari da. Erreguka, ez eskatzen, erreguka ari da. Hor ikusi dugu, tiritatxo bat jarri diote Morcillori, eskuin besoarekin albistegik Morcillori emandako zaplastekoa. Are barruan.
berriz ere zela